Azkeniko eguna bezala eskola kirolaren barruan, festa bat antolatu nahi izan dugu udalak eta ikastetxe ezberdinak, nolabaiteko bukaera duin bat emateko ekintza guztiei, urte guztian zehar eman ditugun ekintzei, ez? Eta bueltatu nahi gendun pixkat, aspaldiko guen dela urte askok, iten gendun horlako olimpiadak iten genitun, kirol ezberdinak lantzen genitun, atletismoko jornada bat potentea, eta pixkat espiritua nolabait helduz, espirituari helduz, horlako antzeko zerbait montatzea, bai? 11:00 gutxitan bilduko gea nolabaiteko Alondiga plazan, han ikasle guztiak eta monitore guztiak bilduko gea, eta ingo deu nolabaiteko korrikaldi saio bat edo lasterketatxo bat beraz ubiaino. Eta han nolabaiteko bueltatxo bat aiatuko gea, antolatuko gea kale ezberdinetan, eta ingo deu aspaldiko olimpiadetako musikarekin, emango deu desfile txiki bat, eta gero beste ekintzatxo bat izango da pixkat ikusgarriagoa egin nahi izan deuna, mosaiko bat, hau da, pertsona eta kolore ezberdinetako mosaiko bat, eskola kirola nolabaiteko aldarrikatzeko. Ondoren egongo da aldarrikapen bat, irakurriko dugu jokabide egokien aldarrikapen bat, eskola kirolen espiritua edo oinarri batzuk, alderdi ludikoa zumba saio bat ingo da kirol ikasle ezberdinekin deno batea, 20 minutuko saiotxo bat izango da. Eta gero bukaera emango diogu ekitaldiari, nolabaiteko opari banaketakin. Opari banaketa. Egon da lehiaketa bat, nolabaiteko logo bat aukeratzeko ikasleek egindako logo bat, nolabaiteko islada izateko, eskola kirolan islada izateko, atea dira irabazleak eta motxilatxoak edo nolabaiteko opariak logo horrekin jungo dira. Eta hemendik aurrea Tolosaldeko eskola kiroleko logoa izango da.